Asidurik, hola zerbait. Bueno, ondo etorrizek eta ondo joenak eta horre guztitzok esako lehiu. Azkeneko kantan, egun sentian gaztetela iragarri deuzue. Eta izan be, ordu bat alaren gitxiak inguru edo dira behar nokoan. Beherainoa jasotzen hasi dau, eta menditartetik basatorku eguzkia. Inortxope eskatu barik inguruak berotzera. Berotuko alditu askatasunaren eguzkiak, bai Georgiako lurrak, bai Bretainiakoak, bai Galeskoak eta bai Mesoarikoak. Jean-Michel Bidexaga datorkigu Xuberoatik eta Georgiarrek eskatuko neuzkioe korutxua egin dintziena. Bai? Betoz! Poesia argi hastia Show